Bueno, kaixo, gabon guztioi eta ongitorrek izan zaitezte beste behin gure saiora, hortzen ikusten gara, gaur Bilboko jaiatok azken eguna, gaur agur izan barri dugu Mari jaiari, eta guztia hasi daia gaueko bedetzeterrietan hortzen ikusten ari gara, horrezko aurrezkoa dantzatzen, hor ikusiko ditugu bai Bilbo kalkatea, jaietako zinegotzia, konpertsateko kidiak, txupinera, pregoilaria, Bai, orain ordu erdi, hartutako irudiak dira 10 minutu bat gabon guztioi, eta hortxe hasiko da, Bilboko aste nagusiko azken ekitaldia. Bueno, ikusten ari zarete, protagonista guztiak, konpartsetako kideak, pregoilaria, Itziarre Lazkano, Txupinera, Iratxe Palacios, eta, alkate jaunari ikusten dugu, Aburto ikusten dugu, Itziar Urtasun ere, jaietako zinegotzi arduraduna, eta danak ospatzen, jai zoragarriak izan direla, iritsi gara azken egunera, sentimendu gazti gozoak gaur, agurra esango diogu, Mari jaiari, zuzenan ikusiko dugu nola erretzen den. Gaina, nik ez dut inoiz ikusi, ondan ez ikusten beste urtete batzuko irudiak, eta benetan gauza politia eta solemnea. Eta gaur hementxe nago, ikusteaz gain, komentatzeko gaina luxuzko gonbidatu batzuekin, eta batzuentzat ere izango da bere nahiziko aldia. Beraz, badago zer komentatu, bale? Hasiko gara, Gabon, Gontza Mendibil, ongi etorri, eskerrik asko, gaina iparraldetik etorri berri jazta. Hori da, hortzaitzen gandaldi esan dut, eta ontxe heldu naz Bilbora. Etxara gelditzen. Bueno, zorionez, osasuna badugu, oraindik gazte gaude, eta horrera. Eta gaur programaren bukaeran, zuera beste batekin bukatuko du gaina. Bilbore dedikatutakoa. Iparragirre 1992an, Frantziatik etorri zela, Begoñatik dedikatu zion Bilbora. Ze politia? Bai. Bueno, gero entzun dugu. Kantaldi batetik dator, baina bantaila, Xabi Solanorentzat Bilbon negondalako. Gaur, plaza berrian sekulako txistularien alardea izaten da urteroko ekitaldi zoragarria beti dago artista gonbidatu bat, aurten zeu, Xabi. Zer derra izan dan? Bai, oso politia izan da. Nostia ongea bio gaina, oso gustora. Pero? Kriston bero itentzun bai. Baina, bueno, jendea hortxe eserita, txintxo onda, aguantatu du bukaera arte. Eta oso politia izan da, oso moldaketa politiak, eta, bueno, netzako bentzet oso... Gaukiro ederra daukagu, alderatuta, zaparrada batzu bebota ditu, eta ja hasi gara leku hartzen dago zatzen. Eta da bere landaiziko aldia, ez du inoiz ikusi, Mari jaiaren agurra. Enez iritsi sekula, ezken egun arte. Zaude saltsa guztietan sartuta, honetan izan ezik, ez da? Bai. A ber, gaur ikusiko du, a ber, ze... Bilok mentsi behilu gara, eta, oso gauza politia, ikusiko duzu. Eta ez gara bakarrak, ze gure hirugarren gonbidatu anaiz eta mengue izan, ez dakit egun honetan nun ibiliko den oain arte, baina gaur gurekin. Kaixo, Getari Etxegarai. Gabon. Bilbo tarra izaki. Ez dakizten bat urte, Bilboko jaietan hemen dena maten. Eta hau, ez duzu inoiz zuzenean ikusi. Aber, egia da pixka lotxa ematen diala, baina egia da ere nien naizela Bilbokoa, bueno. Donostiarra naiz, badaren azkila Bilbon 20 urte, hori ere egia da, eta urtero etorri naiz jaietara, baina azkenengo eguna galdu, ez dakit zergatik. Eta irudi batzuk eta ez dituz ikusi bai, hori segurazki bai. Bai, telebistan eta saltzen direna, baina hola pertsonalki, hola zuzenean ez. Zuzteneko irudi horiek, 14 minutu direnean, itxasadar zoragarri hori. Bezandako irudiak ikusten ari garen momentutik, udaletxeko zubia ikusten ari gara, bementxe, izango litzateke, apurtxu bete ikusi dugun aurrezkua eta hori, horti bajotik, Pio Barrojo patronaletik, eta orain, Barriaga aurretik etorriko da Mari jaia eta ikusiko dugu, badatorrela eta ikusiko dugu. Ez dakit etxen entzungo duen, isilduko gara pixka batean, baina ja musika entzuten da, eta dain gauza politia, solemnea, denak isilek, iluntasun horrekin, bakarrikan argoiek ikusiko dira, gero itzaliko direnak. Hori aur, orain, eta momentu honetan, egunien zierra izan da. Bai, eromena. Igande oso egun hona da, asko gustatzen zain niri. Azken eguneko poteo, azte giro egoten den, sekulako giroa gaur. Bai, ondo. Eta gero bukaera mateko, oso modo bitxia, berezia eta politia, ez? Jendea leku hartuta, Bai, zubietan. Jungo dira, mesedetako zubiraino, han hartuko dute Mari jaia, esan behar da, bi trainerutan eta joaztela, tomatera edo, da hemen deustoko arrantzariak, emakumiak eta gizasemiak, xure izauntzita, zapi urdinarekin, dotore, ia esan, definitzeko hitza dela, dotore, eta hortzen sartu dira bai Txupinera eta bai pregoilaria, eta eramango dituzten Mari jaia dagoen lekuraino, eta musika honekin, ez dakit igual, isilduko gara berria entzuten den musika, entzungo dugu, ibilbide zuen zier. Hau beste musika da. Beste bat. Hemen handika katxon, hemen katxon dituko badauko baina. Kontrastea egiteko bestela hileta bat ematen du benetan, apur bat bada, Mari jaiaren oso politia da, oso politia. Oso zaindutako espektakulua. Badator, hori izango da,
Hori izango da, argi hori izango da, eta segurazki badator Marijaiak pixkanaka. Bueno, esan dakoa be bai, txosnen aurretik pasatu eta txosnak itzaltzen doaz. Orain bai. Imar dugu ikusi eta entzun. Badator. Egokak joan izkio. Arraunlariekin trainera horretan. Bi trainera, gero bilak engantzatuko dute. Kostatu Marijaia? Bai. Hortzen daude jau, ondo, baiz normalian beti deretan izaten da horrezkoa, 10 aldien edo iristen dira, Marijaia dagoen lekuraino, bueno, ja 10 eta 6 minutu, eta orain ningo dute engantzatu, katamarana edo dagoen horre azpiegitura hori, eta poliki jungo dia, berriz ere, udaletxeko zubiraino. Getari berezia, bueno, bestak beste, emakume bat. Emakumeok badaukagunon begiratu be, bai? Bai. Parrandazalie bere adinarekin, bere humorearekin, bere titi ederrekin. Hori arten gure artean komentatu egun zeo zer da, ere ez? Osea, gure herriko festetan zergatik beti izan behar du gizonakola presentzia gehiago, ez? Eta baiz, Bilbon emakumea daukago. Eta hori gaur egun, baina 78an sortu zenian Marijaia, ikaragarria da, urte asko pasatu dira, eta ematen du, garaiaiek etzian berdinak. Oso ausardia, ez? Bai, feminismo puntua handi bat egon zan hor. Nerearen karagoaz, nere amazo bertan daukagulako oso ondo kokatuta, bera bertako izan dabe bai, seguru momentu polita unkigarria izango dela, Nerea Gabon. Zelako ekitaldi emotiboa, polita, Txomin Barullo txosnatik ari gara erretransmititzen, leku paregabea da hau Marijaiaren jeitsiera ikusteko, hor ikusi dezakezuenez, badator traineretan, eta Marijaia, apurka, ibaian bera, Mikel Laboren musika daukagula fondoan, jendetza dago, ibaiaren bi herriberetan, ikaragarria da, dagoen isiltasuna, benetan. Txomin Barullo, txosnan zaude, horre, udaletzetik hasita lehenengoa izango litzatekeena, Bilbotarra izan da, apurtxu benekea dagoelako, baina ederra be bai, ez da, amaitzen da, ederto joan da, eta ospatu behar dira maierak be bai, Nerea. Hori da, ospatu behar da, oso polita da, jendetza dago, eta nik esan behar dut Getariren parera lehenengo aldia da Marijaiaren erreketa ikusiko dudana zuzenean. Eta, ari zaizkit oioi purdia jartzen, egia esan. Orain jendea txalotzen hasi da, Mikel Laboren musika jaitsi dute, berriz ere... Badago datu bat Nerea zuk esan duzuna, ez da? Eta, denbora daukagu honetaz disfrutatzeko. Nerea, zuk esan duzu, isiltasuna, musika horrekin, irudi horrekin, benetan, momentu bitxia, oso berezia, ez? Unkigarria zuk izan duzuna, benetan. Oso momentu unkigarria, gainera, lehen, behatziterretan hasi da ekitaldia, txupinera eta baita pregoilaria, traineran igo dira, eta oso momentu unkigarria izan da, baita ere, txupinera, joan delako deustukoen traineran, tomateroen traineran, eta berat nola deustukoa den oso, bereziki unkituta ikusi ahal izan dugu. Eta Bilbotar guztiok ari gara, sentimenduak hemen ditugula, naiz eta nekatuta gauden, hurrengo urtera arte itxaron beharko dugu, eta behitu, horre... Zuziriak ez dira, baina txinpartatxoak daude, bengalak... Leku ederrean zauden, Nerea jarraituko dugu kontakizunarekin aprobetxatuko dut hor Arriagako zubi hori jendez gainezka ikusten dugu, Arriagan zokia atzean ikusten genuen, Gontzalzez berdin, Arriagan bertan, Gonzara, orain gitxi, Iparragirreren ikuskizunarekin, musikalarekin ze arrakastatxu, ze irudi ezberdinak, Voltatuko nazo, urriaren batean, barrirago eta benetan. Prestatzen zabiltzia, ikuskizun berria prestatzen zabiltzia. Ekarri dutzuet eskur bat, hemen. Gaina, ekarri diguzu, hemen txadokago, opari egin digu. Azia da musikal berria, arrasaten egiten dugu estrenaldia, Arizmendiarrita zen kooperatibaren sustatzailea, arrasate kooperatibaren sustatzailea, berari buruzko, nola hasi zen, 41an ara heldu zen, eta historia guztia, ez? Historia eta gure egintza guztiak, ez? Bai, jarraituko dugu hitz egiten horri buruz, badator, Marijaia bai, Xabi zer, erre egiten da? Bai, ez? Erre? Beste bai, erre egiten dela. Bai, dinot, ume batzuentzat dago oso traumatiko izaten da, beste batzuk oso gustora hartzen duten albistea bai? Bai, hemen Euskal Herrian ikuste, ohitura handia dagoela gauzak erretzeko, ez?
eta Marijaia da horietako. Ni erraniko nahi, San Juanetan dena erretzen da. Zua ez da zerretan identifikatu behar gauza txarrekin, zuekin gero dena berpiztu iten da, eta batzutan zua behar da berriz ere indartxu berrizteko. Garbik eta iteko. Hoi da, garbik eta itiko, eta atan urtiare iritsiko dala. Bai, hombre. Badatoz, itxasadarrean gora, esandakoa, eta Marijaia, bueno, 1978 urtean sortua, Maripuri Herrerok sortu zuen, bera diseinatzailea eta esandako, Bilbon dendaz dente ibiltzen zen oialak eta hartzen, bazkanien, herriko emakume bat talako, bai, eta jasten da daukanarekin, eta hortxe sortuta, 2 urteko utxun hori eta gero Marijaiak 45 urte izango lituzke, 42. aste nagusia izan da hau, danak oso pozik jendetza ibili delako, eta, balantzak ikaragarri honak dira. Eta zeinen zenbateko lana, Marijaia eraikitzeko hilabete bat behar dute. Hilabete bat. Zuk esan duzuna, gero oialak eta, hemen Bilboko dendetan eta erosten dituzte. Eta gaina badago tipo bat, ardura da, bere personal shopper edo da, Toño Valdivieso, eta bera arduratzen da pixkat zaintzeaz, eta gaina, da, youtuberra edo Instagrama influencerra ere. Zenbat jarraitzaile dituen, Marijaiak, sare sozialetan, eta berari esker eta Bilboi esker, kulturak ere, badu bere bultzaka da, ezta? Ikusten ari gara momentu honetan, esan dakue, Arriaga atzien ikusten den antzokia, eta, zuen pantailaren eskerretara ikusten ziren, txosnak bebai, hortik pasatuko dalako, berehala ikusiko dugu, txupinerentzat, galdera egin diegu, txupinerentzat zer esan nahi du Marijaiak, simbolo moduan. ¡Gora Marijaia! Marijaia gure jaietako erregina da, eta guretzat balkoira ataratzen danean eta jaia pizten danean, izugarri polita da. Nik uste dut bilbotar guztiontzako suposatzen duen gauza bera, ez? Gure parrandetako lagunik onena da Marijaia. Gure Marijaia, oiaiene bada, aste hau pasatu. Niretzako Marijaia da askatasuna, jai ospatzeko algaran, berdintasuna, emakumeen indarra. Orduan, niretzako Marijaia da referente ikaragarri. Emakumentzako eta datozen atzean neskentzako be. Marijaia da, gazte nagusiaren simboloa, Bilboko simboloa, jaiaren simboloa da. Marijaia bera, gure Marijaia. Marijaia da, ez dakit, jai herrikoien erregina, herritik eta herriantzako sortuak izan diren jaio hauetan, pixkat simbolo nagusia. Bakarra munduan, Marijaia, azte nagusi, bakarra munduan. Bortxe, Marijaiatik zuzeneko irudietara. Gaina esan duzuna, txosnetik eta pasatu direnean, txosne egiten dute bere argila itzali. Piskat zarez, Marijaia izan da, bukatu dela, itzali dena. Marijaiari buruz berrotan egon gara, getari simbolo moduan bebai, aipatu dute, txupinerek, laizter azken den Pregoia, Itziar Lazkano aktore bat, aurten, Pregoilari lanetan ze hori bebai. Bai, gainera laguna, lankidea, niri Pregoia piba gustatu zitzaidan, bai, atope. Berehala ikusiko dugu, unkigarria, Gontzal Lazkanien, honek pregoilari lanak txupina azten danien, esan duguna, hasiera gauza bat akarra, maierako este bat. Bai, lehen esan duzu solemnea, ez? Solemnea, lasetasunez, negarren pulluak egongo dira batzuk, ez? Bai, niriak esan du, gure berri mailak esan du, benetan unkigarri dela momentua eta ez da harritzekoa. Xabi, lehendabiziko aldia, zu artista, zu sensiblea zea eta hau ikusi eta hau entzunta. Txoslako aldiak, izaltze joela, berriz piztuko txinoski gero, ez? Baina hori ezarran. Baina gauza politia, ez? Amaitu egingo dalako, Marijaia erre eta ja desmontatzea, azten da. Eta ze irudi ederra ez da, oin trainera biak eta tartean, Marijaia. Eta bestia ere zeinen politia. Badator Marijaiari buruz berrutan egon gara danok martxan jartzen gaituena, agur Marijaia entzongo dugu, badaukalako agurra bere kantua, eta badator hemen.
gure Andrie. Gaina, bi egile izan duzien, ez? Musika egiten eta letra jartzen. Julen Gabiriak ustot letra jarri zuela, eta Xanti Basauri izan daiteke, beste musikaria bien artean sortu zuten Agur Marijaia. Betiko Marijaia badakio, bajunkera eta Momentu honetan 10:16 minutu, eta esandakoa azken gertatuko da, azken txupinerak, azken txupinea botako du eta aurretik pregoilariak baitz batzuk egingo ditu, balantze moduan segurazki. Balantze, nola joan da, Gotari zeuriek? Niretzako bikain. Ze gainera niz azpikaletan bizi naiz, baina badukate mendikalde egiteko aukera ere, baserri txiki badaukagulako horre fikaldean, eta orduan Bilbora etortzen naiz, egin beharrekoak egitera. Gau pasaren bat, gaur umeekin barraketara, baina bestela ospa. Eta hola bai, ez? Xabi, askotan... Urtero etorri zen naiz, baina aurten gaur bakarrik etorri naiz, eta gaur aprobetxatu dut txistularien kontzertu dukiet goizian, da gero alabakin baita ere barraketan da bilin naiz, eta baina hemen. Alabakin bali mozada, gaztetxoa mendik handabil, gau ez eta gutxi biliko zea ba? Lan arte. Bai, aldan arte. Ondo. Piskatxo da, guandikan ez dira eskolan hasi. Guandikan ez, egun batzuko falta dira. Eta zure kantzun kasuan Gontza lebiltzan altzea, hola? Aurten ez du ez disfrutatu, aurten gaur goizean ensaioa, hasia musikalaena, atzo grabatzen, diskoa grabatzen gauz, eta orduan ez dut disfrutatu ezer. Erain egon nintzen, baina gauza bitxi. Ari gara beri entzuten dugun ja pregoilariaren hitzak, badiru donik ez dela, guk hemen geldi dago, etorri da, eta egia da, hortxe erreko dutela, geratu gara, eta esandakoa itxaroten gauz, momentu batetik bestera, hortxe dauz, Itziar Laskana, Iratxe Palazioz, pregoilaria, txupinera, eta berehala ikusiko dugu, zuzenean nola gurtzen garen Marijaiatik. Pregoilari bati entzun diot esaten, normalen irakurtzen dutela, eta hor argi askorik ez dagoela, eta orduan izaten da gehien bat improvisazio lan bat, ez eta eraman idatzita, izaten dela momentu bat gogorra, ez? Soziriak eta nola entzuten dian. Bortxe Gontza, aurton bapez, aurton askorik ostatu barik. Gauza interesgarria dituzulako esku artian, bai. Ez que, asti bari nago, espaldian asti bari nago. Baina, oso ondo, aste guztian grabatzen hau gara, gaur goizean, 9:30 berriz 11 aldu gara, errenterin ensaioa egitera, handik hortzaitzera, horrela, baina, gustora. Eta ere, zure lanian ere, ikerketa lan bat ere ikin duzula. Zezu gauzak bilatzen dituzu, eta hortikan abiatuta gero sortzen dituzu zure espektakulak, eta, zera musikari eta ikerlaria ere, bai, ez? Bai, beti gustatzen izan jatez, hori gure herrian edo tradizio dago, zeandrin antzerkirako, ez? Eski badaki, ez? Egin ditugu Olentzar, Iparragirre asko. Orduan, haue, montaje handia da, 11 musikari, 12 aktore, dantzariak, eta, ekipon bat daukagu tartean, eta eskerrak. Nik sortu dut, baina gero... Bira, hasiko da. Eskerrik asko benetan, Iratxe Palazioz, Lagunak eta biok, oso pozik gaude, 2022ko aste nagusia maitasunez, errespetuz eta arretaz inguratuta bizial izan dugulako. No sé si puede haber mayor honor para una bilbaína que convertirse en chupinera o pregonera de sus fiestas. Para mí ha sido una entrañable sorpresa descubrir qué caudal de emociones agradables produce en los ciudadanos de Bilbao la mera presencia de estos dos personajes. A partir de ahora, la Aste Nagusia 2022 pasará a ocupar un rinconcito de nuestra memoria como aquella fiesta intensa y jovial que vivimos con la alegría de haber vencido a una pandemia y con un cierto aire de revancha feliz por todo lo que nos hizo perder. Dicen los que saben del funcionamiento del cerebro que nuestros recuerdos no son del todo fieles a la realidad, que con el tiempo nuestra mente añade y quita detalles
a lo que en verdad ocurrió, para que la memoria satisfaga mejor nuestros deseos, frustraciones, emociones. Pero no creo que sea el caso de esta Aste Nagusia. Quiero recordar cada detalle, cada risa, cada gesto y sobre todo cada esfuerzo porque la fiesta llegue a todos los bilbaínos de cualquier edad y condición. Quiero recordar la seria organización de este caos aparente en que toda buena fiesta debe convertirse. Eskerrik asko a Bilboko Konpartsak, a la Jai Batzorde y al Ayuntamiento de Bilbao. Eskerrik asko a la multitud de sectores ciudadanos que colaboran en sacarse de la manga esta fiesta radiante. Y gracias a la ciudad de Bilbao por seguir creyendo que la fiesta nos constituye como comunidad alegre y poderosa. Gracias. Eskerrik asko, gora Aste Nagusia, gora Marijaia! ¿Quieres corto? Ibai zabal bera, suaren bila besoak zabali. Eta hasiko dira ja. Hortxe. Bazoaz dantzan, agur agur Marijaia. Bueno, ikusi dugu ja nola, hitz batzuk eta nola oso unkitu da gaina Itziar Lazkano, hitz oso politiak, gero komentatuko ditugu, gero txupinare bota dute, pixkat hortikan aldeindu dira, eta ja zi dira Marijaiaren erreketarekin, ezta? Elemiziko basuak, eta bain ikusten dugu zua. Eta bueno, aurtengoa ja. Erreketa zoragarria da, esan harin erretzen da, Marijaia baina momentu hau, ezta? Bituzuma jende dagoen inguruetan bebai, eta esan dakoa gauza asko, Itziarrek gero hitz egingo dugu geure artean bebai, ze giro egondan nabarmendu du, errespetuz eta maitasunez joan direla jaiak. Nik esango nuke orokorrean baietz sekulako giro ona egonda Bilbon, giro oso ona egoten da Bilbon, eta gozatu dugu guztiok, orea izan dela, bilbotarra izan da, esan du berak, pregoilari paperra hartzie, zemaitatuak izan diren bi figurak jendaren artean ere, harritu dela ez da, bere pertsonan bizi izan da, ahaztezina izango dela beretzat, memorian geratuko dan kontu bat, pandemia ostean etorri dalako bebai, hori jendaren txaloak ere entzun dira, pandemiaren osteko hori esan eta gero, eta Marijaiaren eskuadirazgarri horiek, zutan ze irudi ederra, eta esan du bai Itziarrek oroitzapenak, aukeratu egiten direla, baina kasu honetan detaile guztiekin gogoratuko duela, eta adin ezberdinetako guztiei, jaiak oso ondo joan da.
eta orain ja su artifizialak, txikitsuak, baina bueno, ja bukatzeko eta zeinen gauz politia, ze gaina hor bi dorre soinu do jartzen dituzten normalian, zeinen ondo entzuten den ere dena. Han gure Marijaia. Eta ja está. Behitu zerrak eratu da. Bueno, baina berpizteko da berriz ere, San Fermin esaten du bezala ja, egun bat gutxiago falta da, datorren urterako. Azken su hoiek. Hoixen. Bueno, Xabi Solano, lehendabiziko aldia hau ikusten, gurekin hementxenik ere bai, lehendabiziko aldia, zer iritzi edo? Itziaren gotatakoa, ikusi duzuna? Oso politxe iritsi zen, bai. Unkigarria esan dezen bezala, ez nun, hola espero, egia esan, enbeste zu eta enbeste... Eta gero, itziarren hitzak eta gaina gauzak izaten aldea mila modutan, eta barrutik ateratzen denean, nabai da aktoria dela, zein ondo ahoskatu duen, baina azkenian, ez dute, barrutik edo apurtu inda, atera zaio hor negar hori do, ez da? Bai, nik uste, aktoresa denez bera, baten dio solemnidade puntu ekstra bat, bere esateko modu horrekin. Gauza ederrazko konpartxei, eskerrak emonda, udalari jai batzorderen noski, baina konpartxek ze berezi egiten duten Bilboko jaiape bai, Gontzalo. Ze importantea den ikonoak izatea, ikonoa da, ja ikono bihurtu da, ez, hori oso importantea da, ez, hor simbolo gisa, ez, simboloa. Zubentza, ja atinokoak garenok, frankismopean ez zegoen herriaren parte hartzea, jerek, zen guztiz vertikala, ez? Eta hori guztia herritarren parte hartzea eta hau da, bosgarria, hori da... Bueno, konpartxek sortu zuten, ez, Marijaia? Hori da. 78an alaxe da, bai. MK partidoa, ez, komunistak zirenak, Txomin Baruioren izenpean, urte hortako konpartxen saria eraman zuten, ez konpartxarik onenaren saria, emakume honekin, Marijaiarekin, eta ordutik erabiltzen da Marijaia, gurasoen laguna da, Marijaiaren aurpegia sortu zuen emakumea, eta nik moldea ikusita daukatze, gainera urtero molde berdina erabiltzen da, beti aurpegi berdina, bai. Gontzalo esan du itziarreko bai, bueno, azken errautxoiek, adin ezberdinetako jendarentzat diraiak direla. Bai, guztiontzat, ez? Herritar bihurtu da ja, eta guztiontzat maitagarri bihurtu da, ez? Hori importantea da. Eta zu hori, lehen esan dugu. Xabi, apurtxu bet, San Juanatan berretzen diez, nahi ez ditugun kontu horiek, kasu honetan, bueno, Marijaia erre dugu zerotik azteko datorren urtien. Tarteka egin behar dironelako gauzak, ez da? Oso metaforiko da, hau, Asi da, bai. Azkenean kantuan esatea, ez? Azten nagusiko kantuan. Berriz etorriko gara, datorren urtean, da... Gara, ipatu behar dugu, Hortzumuga teatro taldeak eta egiten duen lana, ez da? Honen atzian badago jendia, badago taldetxo bat, eta ez dira gauzak egiten altuntun, baizik ondo neurtuta, eta biztan da oso profesionala handia direla, eta urtero lortzen dutela helburua, hau da, tipo erritual bat edo, eta da jendia unkitzia. Hori ez da, erraxa. Gauza bat errepikatzen denean, eta urtero lortzen dutenean, horrek zezor esan nahi du, ez? Gauko, amarta erdiak jotzear, zu hori, Gontzal, badaukazu ikerketarik eginda, zuaren inguruan? Esan nahiak eta? Hombre, nik olentzaro egin nuenean zuaren zera, ez? Zua zen hor, zuaren berbistea, lehen esan duzu baipatu duzu, oso importanta, ez? Aro berria, berbistea, berbikuntza, gauza berri bat dator. Zarra badua, berria dator. Eta hor azten goaz, ez? Hori oso importanta. Gure solstizioak edo esaten dena, ez? Gero kristau eta sartu, kristaltasuna sartu zen, oiten aldatu intzutik bat. Ekain, egugain, ez? Diote hola, egugain, eguzkia, ez? Gainean dagoenean, degu berri, astera doanean, ez? Oso, euskerak badauka, ez? Bai. Nerea Mazoren ganagoaz, Nerea bertati bertare Gonzalelako zeu ikusten, irudiekin asko gozatu dugu guk, segiro hortik, Nerea. Bai, udaletxe parera hurbildu gara, eta bertatik ikusi dugu nola erre duten Marijaia, osunkigarria, jendetza, ibaiaren bi aldeetan, zubian baita ere, eta bueno, ia harrapatu ditugu hemen gaztetxo hauek, eta bueno, ze iruditu zaizue zuei Marijaiaren erreketa? Ba, oso polita, eta hau galdu ezina izan da, eta oso polita. Eta hemendik? Da, lehenengo aldea ikusten dudana, eta asko gustatu zait. Jende asko zegoen, ez da, eta musikarekin, eta bueno, Marijaia hautsean bilakatu da lehenengo aldia zuek ikusten zenutena Marijaia. Bai, hemen. Nire ere, bai. Eta oso polita, musikarekin, eta baita ere erreusaina dago, baina bueno, gustatzen zaigu hau, honek, txinpartak, zuziriak daudenean ere bai da, ezakit, jaiaren parte da hau guztia. Bueno, ondo pasatu duzu orokorrean Bilboko jaietan, ez da? Bai. Eta leku ona hartu duzu, gainera, hemen gaudela lehenengo hilaran. Bai, bueno, bai.
Bale, gazteak, mila esker. Zuri, agur. Bueno, batzuk pixka lotxeatzen dira kamera jartzen diegunea, baina horregon dira esaten, ze polita, ikaragarria, eta honain, hain lotxa. Bueno, ala ere, asko gustatu zaigu, argiak piztu dituzte, eta bueno, guk hemen jarraituko dugu, ikusten zertan bilakatzen den gaur azken eguneko ambientea. Baina, aparte bere garrandu hori, itziar garrandu pandemiaren kontua, karo, 2 urte. Jairekin gabe, 2 urte azkenatatik. Hori da, hau ikusi gabe, orduan gaztetxuk eta batzuentzat izango da, lehendabiziko alde antxe zuzen negoel ikusten, eta beraintzat ere gauza ondoia, Nik 16 urteko badakat etxian, eta lehenengo urtea hola artetzen dela, hori lagunekin, eta goiztueko ez dakiz ordukatze, bai, egon da topera. Tope. Bueno, topera, goizien, aipatu dugu apurtxuet, Xabi, Plaza Barrian egon gara, txistularien alardean, eta, bueno, artista aukeratua izan zara, konbidatua. Bai. Atzere begirazi, Xabi, eta gauzatxo batzuk eginda zeupe, Ja, urtetxo batzuk pasatzera. Bai, esan, pasazia tenia ze kantu gabestu behar nituen, duela urte pila bateko kantuak, berriz ikusi berriz ditut, asko aztutak eta dena. Baina bai, oso berez izan da, netzako etzakitako kantua jotzea, besne beltzanak, nire kantuak ere bai, eta... Tarteka nolako gauzak ematen dutelako aitzaki atzera begiratzeko, bai. Zemat aldatu dan, Xabi, zebrei bilbidien bertan, Etzakite... Bueno, ze barria zandana, trikitisa batekin agertzen zinetelako, eta gitarra bat, horrek dira, ondioiek. Zebero, mesedez, zebero, pasatu dugu, 36 gradu egon da. Oiek ikusten, eta zugore trikea astintzen, zer esanik ez? Bai, nahiko izerdi bota dugu. Bueno, ikusgai izango da, Euskal Telebistan datorren azien, datorren larun batean ikusgai izango da, Txaber Fernandez zuzendari lanetan lehenengo aldiz, eta esan dakoa Plaza Berria beteta. Bai, oso politia izan da, ze 2 urte atzeratu da, zoren dela 2 urte egin behar nun, eta azkenean gaur egin da. Baina hor dantzariekin eta oso gazo politia. Eta zelan ikusten da, galdetu dizudana, Xabi, apurtxu bete ibilbidie, egiten, etzakitetik ez nebeltzera badagoelako, Bai, bera, etzakiteko WhatsApp talde badakau, eta bihar gaur bideotxo bat, abesti bat jotzen da, eta bai, kriston ilusioa egiten digu, Bandikan txosnata jun eta etzakiten kantuak entzutea, guretzako kristona, egia esateko... Ikasturtean nola dator? Hori da, galdetu barren zuen. Bueno, gu, esnentzakin noain kontzertu batzuk ematen egia, oain dakau irailak 3an Getarin, kontzertu berezi bat, Elkano mundu bira dela eta. Gero, Los Angelesen gaude diskoa grabatzen. Eta atorren urtean disko berriakin etorriko gea, eta oso gogotxu. Gelditu gabe? Bai, atope. Ondo, plan zoragarriak. Xabi, eskerrik asko. Etortzi erren, plazer bat, zurekin egotie, goizien, atxaldien eta leku danatan. Balantzea egin behar dugu. Berba baten, Julian, balantzea, azte nagusikoe. Zurekin onduan, ikaragarria bitzetan. Jendeari galdetu diogu, eta asierri bilida, ia azte prestatu digun asierrek, balantzu bat eskatu diogulako, jaiak zoragarriak izan dire, ia asierrek zer dio. Zutik ez zurik erran, Ia ba. Onaino iritsi gara. Jaiak amaituta. Eta orain zer? Grabatu. Mesedez, grabatu. Hau disgustua. Txurroa, gure duzue, txurrotxo bat. Hau disgustua. Hau dira resaka pasatzeko da, txurroa, baina, primeran. Hau disgustua. Jaiak, zer moduz? Jendez beteta, jendez. Jaiak primeran, jaiak gabez, jaiak egunez, jaiak arratzaldez, Bilbokoako jaiak bezala ez dauz, inongo lekutan. Zer egin duzu? Bustanki sartu, Txurroak onak? Bai. Zakit, ia, sartzen badudan barruen. Txurroak txokolaterekin zelan daude? Oso dauen. Zenbat egun daramatzazu holan jantzita? Gaur etorrena Sevillatik zuzenean, bai. Gaur Sevillatik etorrenaz gaur. Apropos. Zer ezin izan duzu egin jaietan? Gu parranda gitxi. Umeekin eta Gu bota parrandari. Kontxo, norena darrua. Zenengo guna da, Sevillatik ona etortzea, merezi du? Benetan azken eguna dela?
Bai, gaur amaitu bar dira jaiak. No, jode, pentsetan eban, beste astebete behintzat izango nebala. Hartu txurro bat, lasai. Hartu lasai. Segi zurean. Jaiak zer moduk? Nekatuta. Gaurtik arrera lo, deskantzatu. Goxo dau, probatu. Txurrenik ez dut jaten, Tolo potolo nagolako. Festetan kriston janari hartu dut. Jaien ostean, hartu ditugun kilo horiek jaitsi behar. Bai. Venga, jarriko gara segituen, ba. Hasi egin dugu zikira, venga, aguanta. Honekin jo nahiko, Hori guzti bai, horren beste bokadillo. Biartik aizinera kalmela gorbutzai. Bueno, Bilboko Euskal Herriko ezinbesteko taldetako bat. Doktor Deseo, Jose Jimeno, eskerrik asko. Kaixo. Zelan zauz? Ondo. Bueno. Piskatek nekatuta, Kastigozo. espeso. Kastigozo. Zergatik izangote. Aste luzea. Bai. Ta, zer Oso. Bai. Bai, eta ni zazpigaletan ere baina bizi. Da ez daukat baserririk, así que egunero. Eta bueno, ondo, bai. Aprobetxatzen, Ta Mari Jaiarena, hor erreketata zer Oso iruditu polita zaizu? ikusi dut, normalean ez dut ikusten. Eta ondo ikusi dut, bai. Ze gauza, hemen berteko jaietan eta parrandan atope, eta ero ez zuk, ez Xabi, nik ez dara nire kaputak naiz, eta zuk ere ez duzela baina arte ikusi, arrango da? Bueno, tristea da, eta orduan ba. Bai. Bino lerrin da zaude eta hartu barko atxeden pixka bat, asuarekin dena erreta berriz ere urterako berpiztu eta indar sasoian eta berriz ere eitiko berriz. Gustatzen zaidana da hasiera, baina beti bukaerak izaten dira. Bueno, sentimentu gaztigozo hori, ez da? Ikarren gana bai, jo. Bai, zer bueno, karo, zerik galdetu dizute, gain jendek zeiten du, zabez Donostia, asuak eta gero, elatua. Bueno, nahi zazpikalietara, azken hartuten. Bai, ez da? Bueno, bazakite, ikurretzagun, haber ja Ikerrek zer dion, ze hain zer giro dagoen, eta bar, ez dakit norbatiken izango den, baina, Iker, kontatu, erreketa eta gero, zer? Apa, Gabon, Mikolte, bueno, hemen txenago, Helenekin topatu naiz, Mari Jaiaren erreketan izan da, Gabon, Helene. Bueno, orain erreketaren ostean, zer egin behar duzu? Orain, erreketaren ostean, negar superunkigarria izan da, eta egon gara hor da, noke moietik grabatzen da, negar izan da, edo, orain geratzen da, etxera joan, negar egitera, edo dantzatzera, ez dakit. Baina ni, negar egitera joan gonaz etxera. Nonik etorri zara, norekin, zure lehenengo eguna izan da, hemen Mari Jaiaren erreketan? Bai, nire lehen eguna, eta izan da, unkigarria, superunkigarria, Gainera izan dugu hor fondoz musika Mikel Laboaren txoriak kantua, biolinarekin eta txeloarekin. Ez denbora guztien eta izen da, brutala benetan, oza, increíble. Nungoa zara, ez zidazu esan? Mugikoa, bai. Toki hona, Bai. Orain, konta gazu, gaur azkeneko eguna da, baina zer egin behar duzu. Hemen esan didazu, dantzaren txosna dagoela, konta gazu zer da hori? Bai, hor egiten dugu, kedada egun guztietan, salsa bat, eta Bizkaiko Akademia guztiak geratzen gara hemen, eta egiten dugu dantzan, eta gero ja, hori. Julian, iaski jakin ezazue, azkeneko eguna izan da ez dugula dantza egingo gaur, mesedez? Baina indogu ja, dantza lehen, baina bai. Nola baloratzen duzu aurtengo aste nagusia? Izen da primerakoa, gero 2 urte ez dala egon, izen da explosibo. Bertan izan dugu Itziar Lazkano pregoilaria, hitz dotore batzuk eta poli batzuk ere. Primeran egon da. Unkigarria benetan, bai. Izen da, pasada bat. Azkenean komentatu duguna, ez? 2 urte jaik gabe azken eritsi dira, ospatu dira herri txikietan, herri handietan, hirietan. Jendeak gogotxu egon da, ez da? Pio bat, ongara topera, baina ondo, ambienta sanoa, orduen superondo. Zer egunetan irten zara urtean, azte nagusian? Bakarrik egon gara dantzatzeko egunetan 5 edo. Baina, bueno, bai, ondo, bakarrik ez, bastante, baina ondo. Saltxera horpegia duzu, esan didazu dantzan eta ibiltzen zarela. Normalean nun iruditzara hemendik, txosna gunean daula? Bai, hemen, Plaza Berrian, segon dira kontzertuak, saltzako kontzertuak, bueno, pipili pauz eta... Primeran pasa dezazula, bale? Eskerrik asko eta Gabon, gero arte bikote. Deskantzua merezita batzuk. Bai, ez que, karo, izan du diapera, Josi, bederatze egun, Bilboko aste nagusian, 500 jarduera, gutxi gora bera, eta 160 edo aurrentzako. 500 behetzi egunetan. Eta kirolak, herri kirolak, eta, bueno, izan du presentzia handia ere. Beraz, normal nekatu da egoteko, egotia, osea, 500.
Ikaragarria da. Ikaragarria. Bai, gainera, ez dakit, gustu guztietarako aukera asko daude, oso anitza da, eta bai, goizean, eguerdian, ratxaldean, gabian, Bai, plana, gau plana, bai. Ekitaldi ezberdina be bai, kirolarekin lotutakoak, gastronomiarekin lotutakoak, parrandarekin lotutakoak, esaten gabiltzena, danok hartzen gaituztenak. Balorazio eginda, inoizkorik eta aste nagusi jendetsuena izan da. Zenbat dagun? Milioi bat eta 600.000 pertsona. Eta Bilbok zenbat bizan ditu, ez da 400.000 egizten, ez? Bilbo handia, bueno, oiden hartuta, bai. Baina gugot esan, zenbaki potoloa da, Kanpotik etorri da, ez? Claro. Asko, Claro. Zerritarrak eta asko ere. Benetan. Eta zuen kasuan, kontzerturik edo Bilbo jaietan? Ez, aurten ez? Dosifikatu behar dugu, bestela gure karrera luzea da. Ja. Así que nahiago dugu mantentzea, eta ez abusatzea, Ordu, bueno, dosifikatu. Bai, parkatu, zuen saxo habilida, grabatzen gurekin, pasan astean. Bai, Jo González. Basu zera, basu jolea, ez da? Eta egon ginen hemen Abandoibarran, 18an izango zen, eta osake, bueno, igual 24ean edo txeko dugu. Getari lanik, zuk? Edo ikusle moduan ibiliko zinen, horren beste lagun egon da. Libre. Bai, gainera horten neukitu nahiko opor luzeak eta eskertu ditut beharra handia neukalako. Baina iraila ikusten etor... Da, zer dakazu, eskuartean, kontantu, zer dakazu? Asteko aste naiz Euskal Aktoren gala zuzentzen, hori enkargu hori egin didate, eta hortan nabil, idazten, eta, bueno, sin más, Maria Urzelai nire lankidearekin, eta hortik haste naiz, zuzenketak egitera, marmarrek aurkeztu behar du antzeslan berria eta hori ere zuzentzen, xakek aurkeztu behar du ere berria eta zuzentzen, Erlauntzarekin gaude berriz ere Donosti. Ezin dugu sinetxi. Berriro Donostin, 5 egun. Ala, gogera. Bueno, balorazioei buruz berbetan ari gara, eta hemen txegabiltze esaten, aurtengo txupinera eta pregonerarekin egon gara, bueno, esan dugulako, 9 egunez gauza asko egon dira, eta balorazioa jakin nahi dugu. Nire esperientzia jendeagatik 10 bat emango nieke, eta festagatik 10etik 9 bat, ez da? Azkenien eduki dugu eraso batzuk, eta horregatik 9 bat emango nieke. Baina, beno, nahiko ondo izan dira eta oso pozik gaude. Hore bat izan da niretzat, nekatuta bai, baina hain pozik nago, osea, hau da bizitzako guztia. Ezen behar inen komentatzen bai. Erasuek 15 denuntzia egon dire. Bai, 7 ziztada, bueno, egon direlako. Gustatzen zait gainera, txosnetan eta guztia itzaltzen delako, eta, bueno, berrezpetuzko, bai, jaien aldeko lana egiten delako, eta hori ere eskertzekoa da. Gontzal, jaiak herrikoak dira? Bilbotarrak izan arren eta hirikoak izan arren? Herrikoak eta herritarrentzat, bai, hori da, importantea ez. Lehen esan duguna. Garai batean, etzen horrela, eta 1978 ona, herritarra parte hartzen dabe, guztion jaia da, leku guztietan dago jaiak, zuk esan duzu, goizean gauza daude, guardian gauza daude, guardi ostean, gabaz. Adin guztietako gainea, eta denetarik ez denak asetzeko nola baita esateko. Oso ondo. Bueno, goztu, Nereare prest dagoela hortzen, Nerea, norbaitik entzaude, edo zegiro, kontatu, hor, hau, zuzenekoak eta oso guzteko ditugu, eta jakituko zehazki zer dagoen kalean. Habera, hau zer kompainia. Bai, gaur oso ambiente polita dago, ze gainera familia ambientea dago bereziki egun hauetan, bai, aste nagusia ziren eta baita Amaiaren ere, nik uste dut artean, gazteagoak edo, parranda ambientea dagoela, baina gaur familia giroa. Kontaia zuzelako aste nagusia izan da zurea. Super ondo, jaiak eta parranda egunero, eta gaur ja bukatzen direla, apur bat deskantzatzen familiarekin, eta ja bukatu direla. Ze ondo, baita ere eskertzen da pixkat deskantxo apur bat izatea, eta zuretzeko lehenengo aldia zen Mari Jaiaren erreketa ikusten zenuena, edo? Ia egunero, ia urtero ikusten dugu. Ikusgarria da, zelan sugarrak ikusten diren, nahiko hurbiletik, eta hemendik telebistatik erretransmitutu dugu, baina zer sentitzen da, zuzenean Mari Jaia erretzen ikustean? Ez dakit oso polita da, eta
Bilbo edo errepresentatzen du eta Bilboko jaiak, eta bai, oso polita. Asko gustatu zaigu, besterik gabe. Hemendik jarraituko dugu, ja beste norbait aurkitzen dugun eta kontatzen diguten zer izan den haientzako aste nagusia. Mila esker. Eskerrik asko zuri. Bueno, esan digu, Josik, niri hasiera gustatzen zaita amaiera. Hasiera beste energia bat, amaieran bestelako kontu bat. Doktor Deso aipatu dugu, Josik, gutako askontzat ezin bestekue, zenbat urteia Doktor Deseorekin? 30 baino gehiago. 30 baino gehiago. Julian eta bizok, nik 15 urte gazkorazon. Eta Andoni Agirre Mezkorta da, okien fan zutxua, jarraitzaile zutxua. Osea, horreketa baitu bere urtea. Eta jarraitzen duzue, disko barria be, kaleratuta, orain gitxi. Claro, pandemia baino lehen, batera genuen. Durangoko azokarako, euskarazko abesti guztiak, ez da bilduta. Eta justo geneukan pensatuta egitea, nola baita aurkezpenak, eta justo martxorako. Eta martxoan etorri zen pandemia. Eta horregatik orain berreskuratu dugu, nola bai, pendiente geneukana. Eta bueno, egin genuen, martxoan eta pirilan, eman genituen gure kontzertu txiki horiek, aurkezpenetakoak, eta gero ja hasi ginen, ja aire zabalean, bai horereagan izan zen lehenengoa, eta gero ja herritako festetan. Hala ere ikusi izango zaituztegu aurrera begira be bai. Bai. Dino, tantzokietan eta jotzeko asmoa. Bai, urrian hasi behar dugu horrelakoak egiten. Lujazo bat, Doktor Deseo antzokietan? Bai, eta bukaera gainera egingo dugu kafe antzokian, hemengo kafe antzokia. Bai, aspaldiko partez, txikia geratzen zaigu, ja. Eta egingo dugu, bai, Bigau eta Santana egin beharrean, La Fiber, egingo dugu kafe antzokian, urtarrian. Hori izango da ja bukaera. Bukaera hori gustatuko zaide, eh? Bukaera hori gustatuko zaigu dan hori. Bai, oso unkigarria esaten da. Kafe antzokia leku berezi bai, zuentzat eta, Doktor Deseo sale ontzape ezinbestekuen. Hasierren gara goaz? Bai, zehor balantze bat, ez da, zuen inguruan, zuen artifizialen inguruan, gainen gesta nahiko bitxia. Zuen eragina, fizikoa, burun. Ikusteko gogoz nago, Asier tartian baldin badu gozten gauza. Ikusteko gogoz, A ber, Asier, zertan ibitzen hortik. Tengo suak onak ez da? Barikukoak egon zion ondo, Valentziakoak. Suak, aurtengoak onak izan... Ez da zuen zut... Ez dizut, zer ulertzen, ez dugu entzuten, ez da? Pasaden larun batetik holan gabiz. Ez altziate gor geratuko. Ez? Zer? Ez dut ulertzen, ez da entzuten, Nola da hon jendea, zer gertatzen zaio? Larun batetik holan gorentza begira gabiz, etxosnak ez dodaz topaten. Kontuz hautsa sartuko zizaitzun. Claro, noski, pinpilin pausan egonda, noski, kenduko izute. Bueno, nora goaz orain? Orain, zuak ikusteko, leku hartuko du. Leku hartzera, orain? Bai, orain, bestela ez dugu ikusiko. Kaixo, egunon, barkatu, zer dago hemen? Hau nire lekua da, Hau zure da, bai. Baina zer dago hemen? Datorren urteko zuak ikusteko. Zuak ikusteko ja leku hartzen honezkero. Claro. Zuena da hau. Egun pasa. Bardin. Bueno, Ketari, atorren duzu zure lekua horre datorren urterako edo. Arrobia. Bai, oso ona. Baina, jendia, kozaren lehenago jutan dana leku hartzera eta ikaragarria da. Zoramena. Nerien hau harrapatuko, olako batean, ez. Jo, guzteko dituzu zuak edo? Ez zaizkitola bereziki gustatzen, egia da norbaitek esan du horre, ostiralekoak, Valentziakoak izugarriak izan zirela eta nik beretan flipatu nun. Eta naizola oso zalea, baina bai esan nula, ostras. Baina punto, osea, sin más. Sale, aste nagusian, Getari, Serena, antzes lanak eta esaten gabiltz, gure laun asko eta ezagun asko obrekin egon dira, arrakastatxu oso pozik, danak posteku edabe bai, Bai, hombre, aprobetxatu behar da gainera jendea datorrela, ez, gauzak aurkesteko eta jende animatzeko antzokitara jutera. Ibili zara? Oso gutxi. Baserrian, ez? Bai, baserrian. Belarrak eta mosten eta... Baserritik txosnetara, baserrira, ez dut denborarik auki. Eta zure kasuan, Josi, zer ez zu galtzen? galtzen. Ez dituzu galtzen? Osea, guztoko dituzu? Nire odola izango da.
gurasoak Valentziakoak ziren. Amigo! Eta segurazki daramat odolean. Eta ez ditut galtzen. Eta gehien gustatu zitzaizkigunak italiarrak. Italiarrak, nola zen? Hortzela. Oso kolore fina, oso finak ziren. Eta oso bereziak eta innovazio asko ekarri zituzten. Eta Valentziarrak irabazi dute. Markatu bi egon dira, eta lehenengoak izan ziren Valentziarrak Turiz eta Pirotecnia Valenciana irabaztea. Baina, bai, nik esaten dituanak izan zean ostiralean. Pirotecnia Valenciana oso onak, oso dotoreak, oso klasikoa, estetikoa, serieak, jarraitzen eta beti oso ritmo polita. Aditua da. Zorne urtean etorri barkizu gurekin. Utzi bajoa eta miken pagolakin batera. Batekin ikasi baldimo daunitz, bilekin, ja zer esanik ez. Eta galtzen ez dudana ere da bandaren, udal bandaren. Goizekoa, guardien edo egunero dute. Eta egunero, ez? Egunero ikin dute. Egunero? Gaur ere bai, eta bueno, bai oso polita izaten da. Musika gustatzen zait, danetariko musika gainera, eta ere, igual, odola Valentziarra izango da ere, eta agian datorren urtean hor ikusiko zaituztegu, ze, karo, bandak ere gonbidatzen ditu. Legalden zuri galdetu zira, egunero tortzen den gonbidaturi, baina ez da egunero izaten, ez? Ez, egon ziren aurten ekarri zituzten dantzariak. Aiko dantzatan. Hori da, horiek bai. Eta beste, bueno, ere egon ziren txistulariak ere. Egun hori galdu nuenik, baina bai. Eta haiekin ere jo genuen, eman genuen kontzertu bat, duela 6 edo 8 urte izango zen, eurekin. Así que, bueno, daukagu lotura. Valentzia, Bilbo, lotura hori. Zuzendari titularra, Valentziarra da. Bueno, Alicantekoa. José Rafael Pascual Vilaplana. Bai. Sorpresa txekia. Hortzerako mentxea, izena apuntatu ari. Zalantza, gizarri hartute. Gontzal, esan dugu, ikuskizun barria prestatzen zabiltzela, eta purtsu bete gaur kantu berezi bat aukeratu diguzula. Zer da lat? Baina ez musikalekoa, Ez musikalekoa. Iparragirrek, bakizun Iparragirre zalea naizela, eta Vilaplanak ginen idala, iaz Arriagan, eta ederra egin genuen, Iparragirre buruzko musikala. Eta Iparragirre etorri zanean lehen aipatu dut uste dut, zera Frantziatik ona, 1952an, letra hau Begoñatik begira Bilbori ikatu zion, ez? Gero musika ez genuen bilatu eta nik musikatu neban, baina bere letra da, Iparragirre egindako Bilbori. Non topatuta letra hori? Begira, joan ginen liburu bat egin genduen Iparragirre buruz, eta batzu joan ziren gure taldeko kataklikideak Uruguaira, eta Uruguaien bagizu familian geratu zen, bere bilobaketan geratua, han bilatu genduen baita, berte, ezagunak direnak eta ez ezagunak ere, ez? Eta letra hau benetan zoragarria da, ze da, ikusi duzu, letra dauka, Bilbo hain famatua da munduan, eta merezimenduzko fama du. 1952an esate bat. Guggenheim nimeno lehenago. Egun urte lehenago. Lehenago ere bazegon Bilbo. Bilbok eukazan orduan 15.000 biztan. Pentsa zederra, Bueno, eta purtsu bet lehen, Marijaiarekin gora eta bera harin aipatu dugu, baina proiektu barri bat egaz eskuartien, Gontzal. Bai, lehen aipatu dut apur bat, Azia izenekoa, eta, gauza polita, bai. Hau da, arrasaten egingo dugu estrenaldia. Hor gagoz, amaika musikari lehen esan dut, jo gure hor dagoengo dela, zuen taldekidikoa, eta dantzariak, Ari Salamanca, lehen errenterin egon garain saiatzen beraekin, koreografioa hona egin du, errenteriko edo hernaniko den Arkaitz Gartzi handia izango da Ari Menderritaz zere egingo duena, aktore lana, eta gaude, 12 aktore, EASO da goiko balua bez batzako, polita. Zederra. Beti saltzatan, jende asko gazicuratute, Bai, gauza txikitan ebilinaz, hori bai. Bai, baina azken aldikuek. Nire lagun batekin ebili da, ez dakit nik jarraitzen duzun, Iñaki Gartzia Uriberekin. Egiten dugu, Gorbeari buruzko. Gorbeari buruzko zera bat, eta arek bere pasadizioak kontatzen, ez da zaletua baizik eta, aratago dikoa, eta zuk musikarekin ere bere kontakuzionekin, eta egin zute... 30 saio egin ditugu, Gorbeari buruz, han biok. Zerbait kontatzeko baldima dago, zu beti pres eskua botatzeko. Eske asko dago kontatzeko. Eta askotan, familia askotan igual badira altxorrak, igual guk familian Pepito Jantzik eta los 6 taldekoak eta bera bezin partitura asko, Kepa Junkerak eta nik Pepito Jantzik miresten dut, eta antxe, kutxo batean sartuta da botatzear, eta lesako, bandako zuzendari Mikel Idarri, etxazula bota, a ber, ikusi bar dugu hau. Claro. Altxorra eta loko, izango dira asko. Orduan,
dei bat erizatu, bota beharrean lehenbiziko niri pasa bazpare. Hau berau ez, adibidez. Jentea, danok dakigu zer diren Arrasateko kooperatibak munduan ezagunak dira, gaur 80.000 pertsona daude horren gura munduan. Baina jente gitxi daki nork sortu eban eta nondi sortu zen hori ez? Arizmenderrita izeneko markina jaioatakoak, egora zaietan, frankismopean, gerra ostean, eta niretzat posgarria da, ez, musikal hau ezagun darraztea, gazteei, neuna ezarrenetariko, jente gaztea dago noire inguruan, izango gara beratzi kantari, zarrena neu. Eta hori posgarria da. Gente gaztean ganailtzea, bere baloreak, historia. Bai, transmisio hori, ez da? Transmisio lan hori. Bere alentzongo dugu, Gontzal, guretzat agurrosateko momentua iritsi galako. Getari eskerrik asko? Zuei. Dortzierren. Plazer bat. Eta sorteuen proiektu guztiekin eskuartean gauzazko dituzuta. Egurra. Jose Jimenez, orain bai, besterren beste eskerrik asko. Etortzierren, plazer batiak afantzokian edo alkarrik ikusten dugun. Doktor Deseroren biraren amaiera horretan. Etxeko iesan eskerrik asko regotiarren Bilboko aste nagusia beha amaitu da. Eta zederra izan den hemen zuekin egotea. Eta eskerrak, eskerrak zuei, horre izan duzaretelako, guazi ginen jabentura honekin, duela 3 hilabete, kainaren 20an, pasatu dira egunak eta eguna, lan pixar bat egin dugu, baina, jende jatorrekin lan egin duzulikan, lana bihurtzen da erdi aizialdi. Beraz, txalo brad, lantalde osoari, hementxe egunero eta gauero gurekin ibili direlako, ikaragarria da. Gero, gure reportariak, Mikel Pérez, Andrea Zipitria, Nerea Mazo, Asier, Navarro eta Iker. Ez dut hemen, irudi batean Nerea eta Iker azalduko direla. Gu zuek gabez gara ezer. Gaztelera zerraten den bezala, las dejan picando en el área, eta gu bakarrik dio errematatu, así que eskerrik asko indako lanagatik. Eta gogoratu nahi ditut ere, bai Vanessa Sánchez, elkarrekin izan dugu Beñalako Gasteizen, Irato Izaru Iraeta Donostian, bikain, eta bai Iruñan eta bai hementxe Bilbon, Jola berbeana, hementxe ilaksi lan handi egin duzu, Julian Jantzi, egin dugu, eskerrik asko. Egin duzue, eskerrik asko. Artista gonbidatuak izan gara, egin duzue, zorionak lan hori. Así que eskerrik asko hementxe Gontza Mendibiliken eta utziko zaituztego, disfrutatu, eta benetan, eskerrik asko guztiei. Aio, izan untxa. Biri Bilbao, zer polita da, orain Bilbao deritzona. Mundu guztian hartu du fama, merezimenduz duana. Bi aldiz gerra, bomba eta bala, Bilbao etzan ikara. Naiz eta jakin hilko zirala, numantziarrak bezala. Begoñatikat da ikusgarria, Lopez Aroren herria. Hor bai hor dago jakinduria, hor euskaldunen argia. Orain laurak bat izango gera, oro beltza eta zuria. Zure ganatu laster behar da, Euskal Herri guztia. Biba gure arbola, gora bedi gora, eta maiteztuena ez da euskalduna. Biba gure arbola, gora bedi gora, eta maiteztuena ez da euskalduna. Eta maiteztu bena ez da euskalduna. Ibai zabal bera, suaren bila besoak zabali. Ibai zabal bera, basoaz dantza